Irmo salatzen dugu erailketa matxista guztiak, oraingoan tokatu zaigu oso gertu etxean, oso gertu herrian, eta eskatzen duguna da erantzukizun politiko eta instituzionala, behar ditugu gure emakumeak zaindu eta hobestuak sentitu, behar ditugu baliabide gehiago, behar dugu formakuntza feminista gehiago eskoletan, eta behar duguna da hau berriro ez gertatzea, baina gertatzen den bitartean kaleak hartuko ditugu eta salaketak eta aldarriak egiten jarraituko dugu mugimendu feminista bezala.